Ikustaldeek, Elkano, hori be bizionaioa, Munduan beste punta junluan hiltzian bila, eta kontuatu gabe kristona zainain. Hori bai, gero eskorbuto sistrimatekin hiluan, Guke bilatzen txeu munduan beste puntako produktuak. Sudameriketako auakatiak, Himalaiako gatza, sushia, humusa. Benetako manjarrak hemen bertan itentxuk. Eta hemengo produktoriak eskorbuto aiez, munduko pandemia batei aurre iten nahi txuk. Getaiko antxua, txakolina, tomatia, hilarra, txerrikiak, konservak. Hoiek bai mezi diela monumentua. Han antxua. Ze, moilalua. Berralde.